Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 22 asteazkena, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Irati Iziar izango dugu, euskaltzaleen topaguneko lehendakaria dena. Euskalgintzako eragile nagusiek agerraldia egin zuten maiatzaren 15ean Baionan. Hizkuntza politiken bultzada sustatzeko. Eta horren inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik Antxon eta Koldo izango ditugu Altsasuko gurasoak direnak. Maiatzaren 17ean Iorta kulturgunean Altsasuko auziaren memoria izeneko liburua eta web orria aurkeztu zuten eta horren inguruan hitz egitera datoz. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1905 urtean, greba orokorra egin zuten Barakaldon familia bat etxetik bota zutela salatzeko. Urte batzuk geroago, 1928an, Ezkabako presondegitik 785 presok ihes egin zuten Europako ihesaldirik handienean. Egun berean baina, 1953an, Frankok Hitlerren biografiaren milaka ale erosi zituen liburutegi publikoetarako. Eta bukatzeko, 1978an, futbolari talde batek Frantziako Futbol Federazioaren egoitza okupatu zuten Parisen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontalaria euskaraz Maitane Perezekin, hainbat ipuin izenburupean. Ordubetez Maitane Perezek txikienei ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan Alarma Morearen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plaza izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8etan. Euria eginez gero, kontzertuak Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Beste alde batetik, San Francisco liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Xabier Zabaltzaren Euskal Herria heterodoxiatik liburuaren aurkezpena egongo da. Euskal Herria heterodoxiatik liburuaren aurkezpena Xabier Zabaltza kazetariaren eskutik. Pablo Jose Aristorena Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Garaikideko irakaslearekin batera. Sarrera librea izango da lekua bete arte. Larunbatean, Juslarrotxako Zibiboxean 6:30 7:30 arte, magia eta zirkua. Tiradera bat oroitzapenez betea itzal magoaren eskutik. Gogoan duzu txikitan amatxik trastez beteriko tiradera bat irekitzen zuenean haiekin jostatzeko? Elkarrekin eginen dugu bidaia, irudimenak arkuilaturik txikitan egiten genuen bezala. Berriz ere, aurrak izateko garaia da, magia gure bizitzara itzultzeko tenorea. Tiradera irekitzeko ordua da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gobernuak hitzarmen autonomikoen prebalentzia onartu du, lan baldintzak hobetzen badira. Gobernu zentralaren eta EAJaren arteko akordioa estatu osoan aplikatuko da. Berehala sartuko da indarrean, sorospenen lege dekretuan sartuta bai dago. Argazki nagusian, kadete mailako futbolariek Arraseteren azalpenei kasu egiten. Titularrean, Harrobiari utzitako ondarea. Arrasatek azken ikasgaia eman die kadetei eta taxoaren esker ona jaso du. Hori koloreko berrian, bertako apustua Sanferminetako kontzertuetan. Goiko berrian, intsektuek kutsatutako 100 infekzio antzeman dituzte Nafarroan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nupek harremanak hautsiko ditu Gazako sarraskia gaitzesten ez duten Israelgo zentroekin. Beste alde batetik, Moncloak Buenos Aireseko enbaxadorea erretiratu du eta Milei ez da atzera joan.
Jarraian, UPNek Ibarrolaren bulegoko datuak nork filtratu zituen ikertzeko eskatu du. Azkenik, Loraldeak Ermitagaina mendebaldeko baratzak 5 urte bete ditu. Diario de Navarraren titular nagusian, lapurretak, kalteak eta lesioak delitu ohikoenak Iruñeko kaleetan gazteen artean. Profila baliabide faltagatik, errebeldiagatik edo asperduragatik jarduten duen gizona da. Argazki nagusian, prestakuntzan parte hartzen dutenek 18 eta 35 urte bitartean dituzte. Titularrean, ametsak ere sukaldean prestatzen dira. Iruñeko ikastaro batek gazte migratzaileei etorkizuna sortzeko aukera ematen die. Eskuineko berrietan, alde batetik, Davalor auzia ikertzeko jarraitzeko eskatu du fiskalak. Beste alde batetik, Koik Nafarroan bermatzen duten pisuak ezingo dira 300.000 eurotik gorakoak izan. Jarraian, UKok ez du deliturik antzeman Pedro Sánchezen emaztearen jokabidean. Goiko berrietan, batetik, kaparren aurkako plan espezifikoa. Bestetik, tokiko zaporeko kontzertuak Sanferminetan. Bukatzeko, Patxi Puñal erretiratu eta 10 urtera. Gara egunkariaren titular nagusian, Euskal Hitzarmenek estatukoen gaineko nagusitasuna berreskuratu dute. Espainiako gobernuak atzo onartu zuen EAJarekin adostatako erkidegoetako eta probintzietako hitzarmenen nagusitasuna ezartzen duen erreforma. Euskal alderdi eta sindikatuek pozik hartu zuten albistea. Argazki nagusian, hiri baten goiko ikuspegia. Titularrean, auzitegi konstituzionalak babestu egin du eremu tentsionatuetan ailokairua arautzea. Eskuineko berrietan, alde batetik, Altsasuko auzian epaituak izan ziren Adur Ramirez de Alda eta Jokin Unamunoren hitzetan, interesgarria da orain Lafaueri buruz hitz egitea, baina berandu samar datoz. Beste alde batetik, Agaren aurka oldartu eta berdin jarraitu du Israelek. Beheko berrietan, batetik, unkituta, bidartek zifra handiekin eta itzal batzuekin utzi du Guggenheima. Bestetik, 51 partida galdu gabe eta Bundesliga poltsikoan Xabi Alonsoren Bayer jada ez da Leverkusena. Berriaren titular nagusian, erasotzailea biktima bihurtu nahi dute, eta hori biktimari min egiteko modu bat ere bada. Busturialdeko 4 herritar epaitegian izan dira Mario López Lointek Gernikako entrenatzaile ohiak haien aurka jarritako salaketarengatik. Jazarpena egotzi die. Ezkerreko argazkian, Juan Ignacio Bidarte Guggenheimeko zuzendaria atzo. Titularrean, Guggenheim museoari lotuta segituko du Bidartek. Honen ondoko argazkian, pertsona bat mendian zehar korrika egiten. Titularrean, korrikalarien tenorea. Igandean jokatuko dute 21. Zagama Aizkorri. 550 lasterkari aterako dira. Goiko berrian Pilopir proiektua, botanikaz gozatzeko topalekua. Eskuineko berrietan, alde batetik, lurraldeetako lan itunak lehenestea adostu dute berriro EAJak eta Espainiako gobernuak. Beste alde batetik, menian ahaztua. Agudo beteko dira 2 urte Etiopiako gobernuak eta TPLF alderdiak suetena hitzartu zutenetik. Tigrai eskualdea ordea ataka zailean da oraindik ere. Jarraian, Kaledonia berrira joango da Macron, artxipelagoan larrialdi egoera ezarria duen horretan. Bukatzeko, ekainaren 20an egingo dute inbestidura saioa Eusko Legebiltzarrean. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, agerraldia elkarteko haizea Lizarberen hitzetan, erdialdea saretu eta euskararen aldeko jarrerak piztea da xedea. Erdialdeko euskal jaia izanen da Tafaian larun batean. Agerraldia elkartea eta Altafaia ari dira besta ontzen. Erdialdeko bizilagunak saretzeko eta euskararen aldeko jarrerak batzeko eguna izatea nahiko genuke, esan du haizea Lizarbe agerraldia elkarteko kideak. Egun osorako egitaragua ondu dute aur, gazte eta helduen gozagarri. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gazako sarraskia arbuiatzen ez duten unibertsitate israeldarrekin harremanak eten ditu NUPek. Gazako krimenak baztertzen ez dituen unibertsitate israeldarrekin harremanak eten eginen ditu Nafarroako unibertsitate publikoak. Unibertsitateko gobernu kontseiluak aho batez hartu du erabakia, akordio bidez eta ez du hartu emanik izanen.
Harreman komertzialak eta akademikoak dira ekidin nahi dituenak giza eskubideak errespetatzen ez dituzten unibertsitateekin. Beste alde batetik, Castejon eta Logroño lotzeko HTaren lanetarako 280 milioi aurreikusi ditu Espainiak. 280 milioi euroko kostua 18 minutu lehenago iristeko. Horixe da datu ekonomikoa. Castejon eta Logroño lotuko dituen abiadura handiko trenaren zatiari argi berdea eman dio Garraio eta Mugikortasun Jasangarriko Ministerioak. Zati horretarako ikerketa egiteko baimena eman du. Aztertu eginen du Castejon eta Logroño arteko zatirako eremua, Kantabrikoa Mediterraneoarekin lotzeko eremua eta informazio publikora aterako du gero. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Irati Itziarrekin gaude. Kaixo, zer moduz? Opa, egunon, ondo, eta zuek? Oso ongi. Bueno, Euskararen aldeko politikei bultzada emateko agerraldi bat egin zenuten, ezta? Bai, hori da, justo aurreko astean, orain dela aste bete, aprobetxatuta, Euskaraldia izateko urtebeteko data hori, ez? Badakizue 2025ko maiatzaren 15-tik 25-era bitartean izango dela urrengo Euskaraldia, eta nahi izan dugu urtebete lehenago horixe iragarri. Baina iragartzeaz gain, baien simbolikoki lotu nahi izan dugu korrikarekin, ez? Azkenean bai Euskaraldia eta bai korrikak ere Euskaldunon, iruditerian ere badaukatelako indar handia, Euskaldunok ere, badakigu nola bi ekimen hauetan ere indar handia sortzen dugula, mugimendu bat sortzen dugula, olatu bat sortzen dugula, eta horregatik nahi izan dugu hauek biak lotzea, ez? Eta horrekin batera gero kontseiluaren laguntzarekin, hizkuntz politikatan orokorrean ere eragiteko beharra ere aldarrikatu nahi izan dugu bai. Eta beraz, agerraldia Baionan egin zen, hori korrikarekin modu horretan lotzeko, ezta? Bai, hori da, ez? Horregatik nahi genuen esandako, nazio mailako bi ekimen masibo hauek lotu, korrikan amaitu zen, Baionan, eta Baionan ere lotu nahi izan dugu Euskaraldiarekin. Gero Euskaraldiak badakigu Euskal Herri osoa, ez? Nazio mailako ekimen horretan Euskal Herri osoa begitatzen duen ekimena dela, ez dauka gune konkretu bat, herriz herri eta gunez gune lantzen den ariketa soziala delako. Eta bai, Baionan egin genuen agerraldia, bai. Eta zer eragileek hartzen duten parte honetan? Bai, berez, 3 eragile nagusiak izan ginen, kontseilua, berez AEK eta Topagunea ere kontseiluko kideak bagara. Orduan, kontseiluak eman zigun marko orokor bat bezala, eta gero AEK-tik korrika arduraduna, han egon zen, eta gero ni neu Euskaraldiaren ordezkari bezala, ez? Eta gurekin batera Idurre Eskizabai. Esan duguna da, 3 eragileak agertzen ginen lehenengo argazkian, lehenengo atalean, baina konturatu bazarete atzean ere, gurekin ere Euskalgintzako beste hainbat eragile ere badaude, ez? Euskalgintzan bertan dagoen adostasun bat ere erakutsi nahi genuela. Bai, adostasun hau da hizkuntz politiketan ere jauzi bat behar dugula, Euskararen biziberrietzean ere, 21. mendeak ematen dizkigun erronka hoiei aurre egiteko. Eta zeintzuk izan ziren agerraldi hau egiteko helburuak edo? Bai, berez, lehen esandako, ez? Aprobetxatuta Euskaraldiaren urte bateko aurrerapen hori, ez? Data berriak eta Euskaraldia ere badatorrela iragartzeko, orain badakizue txandakatu egingo direla korrika eta Euskaraldia. Orduan, berez, helburua hori izan zen, baina horrekin batera esandakoa, ez? Euskalgintza bera ere batera agertzea, hizkuntz politikatan ere, aurrera pausoak behar direla adierazteko, adostasun hori ere ikusteko, baina baita
horrekin batera ere adierazi nahi izan dugu ze importantea den hiztunen aktibazioa. Eta aktibazioan adibidez, justo hori, korrika eta euskaraldia bai dira bi ekimen masibo horiek zeinetan aktibazio hori gorpuztu egiten da. Ez ikusi egiten dugu, kalean ikusten dugu, eta hiztunen komunitatea bera ere kalera ateratzen dugu. Orduan, ikusten dugu hiztun komunitatea bera interpelatu nahi izan dugu esateko ze importantea den hizkuntza politiketan eragitea. Orduan, bi ideia nagusi horiek lotu nahi izan ditugu. Eta nola erlazionatzen duzue korrika eta euskaraldia politiken bultzadarekin? Ze puntutan, ze daukate aman komunean edo? Batez ere, orain esan dudana, ez? Aktibazioa, hiztunen aktibazioa, hiztunen kontzientzia hartzea, hiztun horiek, euskal hiztunak komunitate moduan indartuta eta, batera agertzea, ez? Eta komunitate hori elkarlanean agertzea. Komunitatea hiztunok sortzen dugun moduan, hiztunok ere, gaude gero erakunde eta elkartetan ere antolatuta, eta ikusten dugu ze importantea den hiztunok geuk ere kontzientzia hori izatea hizkuntza politikatan ere eragiteko gaitasun ere badaukagula. Ez dela, hizkuntza politika ez dela bakarrik administrazioaren lana, geurea ere badela, eta horregatik nahi izan dituguna da hori, ez? Bi ekimen masibo hauek direna, korrika eta euskaraldia lotu, eta aldarrikapena berez ere izatea hori, ez? Mantendu gaitezen aktibo, ez? Importantea dela euskaraz bizitzea, ez bakarrik korrika eta euskaraldia dagoenean, ez? Urte osoan zehar nahi dugula euskaraz bizitzea, eta horiek mantentzeko, euskaraz bizitzeko leku eroso eta eraginkorrak sortzeko, eta hori ere hizkuntza politikak ere importanteak direla, ez? Ezaguna delako, politika publiko sendoak behar direla, ez? Minorizazio egoeran dauden kultura eta hizkuntza eta herri horiei babesa emateko eta aurrera egiten laguntzeko. Eta agerraldia maiatzaren 15ean izan zen, ezta? Hori da, maiatzaren 15ean, hori ere data simboliko bat, ez? Baionan datu genuen moduan korrikaren amaiera izan zelako, maiatzak 15 ere data simboliko bat, 2025ko maiatzaren 15ean izango dugulako euskaraldia. Eta bertan zer egin zen? Bai, agerraldian, testu bateratu bat irakurri zen, 3 eragileon artean, kontseilua, AEK eta topagunearen artean, ez? Testu bateratu bat osatu zen, bakoitzak bere aldarrikapenetik, bere estilotik eta bere nortasunetik osatutako testua, agerraldian testu horren inguruko aurkezpen bat egin zen, eta gero argazki bat bilatu izan zen. Prentsa deitzerakoan ere hori bilatzen dugu, ez? Ekimen honi ere oihartzuna ematea. Eta, konturatu zinetenez, aurreko astean lortu genuen, oihartzun hori. Eta adierazpen bateratu horren edukia zein izan zen? Edo zeintzuk izan ziren deia nagusiak edo? Bai, orain arte aipatu ditugunak, ez? Hizkuntz politika sendoak importanteak direla egoera minorizatuan dauden kultura eta hizkuntzantzako, hau da, euskararen kasuan, gure kasuan. Horretarako ekosistema oso bat ere beharrezkoa dela, ez? Adibidez, bai, aipatu zen nola Garazi Arrulak, ez? Korrikaren lekukoan, zegoen testuan, ere berak ekosistema hori aipatzen duena. Adostasuna ere badagoela, hori ere aipatu zen, testu horretan euskalgintza askotarikoa eta zabala dagoela, eta adostasunez hizkuntz politiketan eragin beharra ere azpimarratzen dugula, eta gero, lehen esan dago, bai korrikak eta bai euskaraldiak, aipamen berezia aktibazioari, hiztunen eta euskaldunen aktibazioaren garrantzia eta horrek daukan mobilizazioa eta olatu eta mugimendu indarrari. Gutxi gorabehera hori izan zen adostutako testu horretan aipatutako ideia nagusiak. Aipatzen duzun hiztunen aktibazioa, zure ustez, norbanako
haren gauza da, ardura da, edo kolektiboki aktibatu daiteke? Hori da, bata eta bestea, ezinbestean norbanakoa aktibatzea autu pertsonal bat da, Euskalduna izatea, euskaraz bizitzea ere autu bat ere badelako, baina noski betik kolektiboki eta komunitatean bizi eta mugitu behar dugu, ez? Ez gara irlak, solteak, ez da, iztunok, guk ere ekosistema bat behar dugu gure inguruan, eta kolektibo hori eta komunitatea da guri ere babes hori emango diguna, eta baita emango diguna, bizitzeko gune horiek, ere ez? Eta orduan, alde horretatik eragile, faktore eta ezberdina daude, norberak edo bakoitzak badauzka eskumen batzuk eta ardura batzuk, hasita norbanakotik, komunitatera, baina baita, gero euskalgintzan eragileak eta eskumenak dituzten, bestelako elkarte, erakunde, administrazioek, bai? Eta nola izango litzateke ekosistema ideala edo? Horren erantzuna jakingo banu, ez gauzak erresagoak izango lirateke. Egia da hemen ere, ikuspegi ezberdinak ere badaude, eragiteko modu ezberdinak, aniztasuna ere, ikusten dugu aberasgarria dela, eta bai dela baita euskal komunitatearen ezaugarrietako bat, aniztasuna. Orduan, ekosistema horretan, sistema hitza berak esaten duen bezala, faktore eta ezaugarri eta elementu bakoitza elkarrekin lotuta dago, ez? Importantea da kontzientzia hori izatea. Eragin aldugu sistemako elementu bakar batean? Bai, baina bera bakartade horretan ezin du jauzi bat, ezingo du aldaketa bat. Eraldaketa soziala da, azken finean bilatzen duguna. Orduan, modu sistemiko baten ulertu behar dugu, zer dan lortu nahi duguna, non eragiten dugun, zer den, euskal komunitatea, euskal hiztuna izatea, hizkuntz gutxitua ere izatea, kontzientzia hori. Orduan, elementu ezberdinak daudela eta horregatik ekosisteman ere elementu guztiak elkar lotuta daudela kontzientzia izatea importantea da. Eta, zer nolako harrera izan zuen agerraldiak? Egia esan oso ondo, oso harrera ona izan zuen, halakoetan, naiz eta euskaldun guztioi hizkuntza gutxituko kide moduan, baina euskal gizarte edo gizarte osoari egiten zaion deialdi bat izan da ere, azkenean ulertzen dugulako euskararen alde lan egiteak justizia soziala, gizarte kohesioa eta bizikidetzan eragiteko elementua ere badela, bai? Orduan, deialdia gizarte osoari egiten badiogu edo ekarpena edo gure ideian zabalkunde hau gizarte osoari egiten badiogu ere, egia da, normalean, euskal komunitateko kideek edo euskalduntasunaren kontzientzia daukan hoiengana iritsiko gara erresago, ezta? Baina orduan, egia da prentsaren aldetik ere oihartzun handia egon zela, ez bakarrik euskal prentsa, erdal prentsan ere eman zitzaion tokia gure agerraldiari eta hizkuntz politiketan eragin behar izateko ideia horri. Orduan, alde horretatik oso pozik gaude jasotakoarekin. Beraz, sentsazio onarekin geratu zineten, ez da? Bai, eta gainera ikusi dugu horrelako gauzak gehiago egin behar ditugula, euskalgintzako eragileok ere batera agertzea ze garrantzitsua den, batera gauzak egitea, adibidez, testua, testu batera batu bat sortzea, bakoitzak bere ekarpenak egin zizkion testu horri, azken finean denok ere, adostasuna ere badagoelako, adostasun hori ere erakutsi egin behar delako, guztiok ere euskararen bizi berritze eta indar berritze prozesuan eta mugimenduko kidea garelako. Orduan, bai, alde horretatik pozik irudi indartsua eman genuelako, euskalgintzako kideok ere elkarrekin gauzak egiteko gai gara,
Eta, bueno, gonbidapena baita, ez, euskararen munduan dauden bestelako ekimenak ere, elkar lotzen joateko aukerak ere existitzen direla, erakustea. Primeran. Ja, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun. Bai esatea, topagunearen aldetik, hau ekimen hau erabili dugula edo pentsatu dugula Euskaraldia iragartzeko, ez? Esan dut, 2025ko maiatzaren 15-tik 25-era bitartea izango da Euskaraldia. Eta orain momentuz, ezin dudala gehiago aurreratu. Egia da, 3 edizio izan ditu Euskaraldiak aurretik, 2025en 4. izango du. Asko ikasi dugu aurreko edizioetatik, 3 ere bereien artean oso ezberdinak izan zirelako, ez? Baina, bai nahi dugu iragarri, 4. edizio eraginkorragoa izatea nahi dugula, bai? Gogoratu ariketa sozial bat dela, horregatik ez, txapak, ipintzearen, izen ematea, ez, ariketak badituela bere ezaugarriak. Baina, nahi dugula Euskaraldiarekin, Euskaraz aritzeko leku erosoak sortu, kalean Euskara gehiago entzutea nahi dugu, eta nolabait 11 egunetan estres linguistikoa pixka bat ahaztu egin nahi dugulako, ez? Euskara bizi berrituko baldin bada, erabili egingo dugulako izango dela. Eta, Euskaraldiak ere, gure hizkuntza ohitura horiek aldatzeko edo horien inguruko gogoeta egiteko aukera ematen digula. Orduan, urrian egingo dugu berez, 4. Euskaraldiaren agerraldi ofiziala eta, elementu berriak eta urrian irakurriko ditugu. Baina, bai aprobetxatzea, esateko, badatorrela Euskaraldia ere bai, eta, gonbidatzen ditugu gure Euskaldun guztiak, Euskal komunitate osoa gonbidatuta dago, bertan ere parte hartzera. Momentuz itxaron beharko dugu Euskaraldia ospatzera, baina hori ja bukatzeko, zuri eskerrak eman, gurekin berriz ere hitz egitera etortzeagatik. Oso ondo, eskerrik asko zuei gonbidapenatik eta nahi duzuen arte. Ondo segi, agur. Agur, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, berdintsu jarraituko du aroak. Arratsaldean giroa ezegonkortu eta zaparradak bota ditzake. Goizean, aldiz, orokorrean ateri egongo da eta hodeitza zertxobait zulatu liteke. Eguerditik aurrera, aldiz, hodeiguneak trinkotu eta ugarituz joango dira, eta zaparradak bota ditzake eta zenbait lekutan ekaitzak jo dezake. Haizeak ipar ukitua hartuko du arratsaldean eta biziago ibiliko da kostaldean. Tenperaturan ez da goraberik espero eta aurreko eguneko balioak errepikatuko dira. Bihar, osteguna, egunak aurrera egin ahala, giroa egonkortuz joango da. Goizean eta arratsaldeko lehen orduetan han hemenka zaparrada txiki batzuk bota ditzake, bereziki ipar partean. Alabaina, egunak aurrera egin ahala, giroa egonkortu eta hodeitza arinduz joango da. Arratsaldean, ostarte politak irekiko dira. Haizeak mendebal ipar mendebaldetik joko du eta tenperatura maximoak aurreko egunetako maila berdintsuan geldituko dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Antxon eta Koldorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, eskerrik asko, detxengatik. Maiatzaren 17an Iortia kulturgunean aurkeztu zenuten Altsasu auziaren memoria liburua eta web horria baita ere, ezta? Bai, hori da. Gu esaten dugun bezala, hau izten ari gara ja zirkulo hau, urrengo urtean suposatzen dugu itxiko dela behin betiko, edo, gutxienez, testigantza aurreratuko da, baina, kasua, askatasuna hartuko dutenean bai Julen eta bai Aratzek, Aratzen barkatu ez Jonanek, horrekin ja itxiko da zirkuloa. Eta hau da, pasan ostiralean egin genuen zen ja
izteko azkenetariko pasuak, ez? Eta, bueno, egin zen ekitaldi oso polita, oso zume, jendearen erantzuna oso baikorra izan zen, eta, bueno, pues hortan gaude, ja, aberrea ze erantzuna bai liburuarekin eta bai buelta horriarekin, gure prozesuan eta hori, pentsatu genuen oso importantea zela testigantza bat izatea, lekuko bat izatea, eta bueno, pues, hortan aritu gara eta hor geratuko da ja, pues, jendearentzako kasuaren testigantza hor. Eta, bueno, gezurra badirudi ere, ze izan zen 2016ko Altsasuko gazteen epaia edo kasua oso oihartzun handia izan zuen, baina ez dakienarentzat azaldu dezakezue zer gertatu zen eta nola bizi zenuten zuek guraso gisa? Hori, ja pasatu dira 7 urte eta erdi, baina galtzen dira detaileak eta gauzak, baina ezagutzen ez badu norbaiti kontatzeko, esan dezakegu feriak zirela Altsasun, feriak dira jaiak, herriko jaiak bezala, baina feria ganaduarekin egiten da. Eta asteburu hartan, juerga egiten zen, beste herrietan bezala, gazteak batez ere, eta taberna batean kointziditu ziren bi guardia zibil, paisanos, bere pikotekin, eta gazte kuadrilla bat, eta hor sortu zen ikamika bat, bronka bat, milaka sortzen diren bezala, eta horrela izan zen, baina ez zen geratu horrela, eta gero berehala hurrengo egunean ja sortu zen izugarri oihartzuna, hasten zen ja bide bat manipulatzen eta ja historia hortik aurrera sortu zen. Baina izan zen hori iskanbila edo bronka bat taberna batean. Bai, neurri gabeko historio bat izan zen. Bronka edozein tokitan, edozein momentotan gerta daitezke eta hori, baina eman nahi izan zuten beste dimentsioa, eta hasiera batean gertatu zena, hain bortitza izanez, iraundu zuen hilabete bat detenituak izan arte. Hor garai hortan mamitu zen historia guztia, eta tratamendu erabat desproportzionala eta neurri gabekoa eman zuten. Eta amaitu zen bezala, gaizki, eta hau izan zen azpi joku bat, ni beti esaten dut azpi joku bat, batzukatela pentsatuta Altsasun, beraiek jakingo dute zergatik eta hori, eta aprobetxatu zuten momentu hori izan zen beraientzako aproposa, hau erekitzeko. Ez izatekotan momentu hori, segurazki lortuko zutela edo egingo zutela beste momentu batetan. Orduan, hau prestatuta zegoen, pentsatzen dugu, eta ikusi genituen ibilbide guztia nola izan zen, hau ez da sortzen bapatekoan. Eta prozesu judiziala nola izan zen, ze luzea eta korapilatxua izan zen, ez? Prozesu judiziala bortitza, eta hasieratik ez zuten onartu frogak, beraiek esandakoa goiti bera onartu zen, eta guk ezartzen genituen frogak, lekukoak eta abar, atzeratzen zituzten, oso frogak gutxik onartu zituzten. Kasu berezi bezala, esan genezakegu, zegoen bideo batek Iñaki kasu honetan grabatutakoa, bera agertu zen, ikusi zuen ja istilua pasata zegoela eta hori, eta, bideo bat kamisa ator txuriarena, denok ezagutzen dugula ja, eta bideo hori ez zen onartu. Zer gertatu zen, epaiketa hasi ondoren, bai abogatuaren lanarengatik eta nola jolastu zuten eta hori, azkenean ni uste dut behartuta sentitu zela
epaileak, eta epaiketan bertan onartu zuen, ez dakit 2-3 egun pasata, eta ikusi zen. Eta, bueno, errazioa erabat ikusi zen, kontatu zuten alde batetik kamiseta edo kartorra hautsita zegoela, odolez beteta, zapaltuta eta hori gezurra hutsa zela, bertan ikusi zen. Eta, bueno, horren ondorioz, beste testigantzak edo beste sartutako edo eskatutako lekukotasunaren historiak eta hori ez ziren onartu. Ikusi genuen hau idatzita zegoela. Eta, bueno, oso gogorra izan zen. Gero baita ere fiskalaren eskaerak oso desproporzionatutak izan zirela. Kontetan izan behar dugula, gehienei 50 urte eskatzen zitzaiela, bati 62 eta erdi. Leporatzen zitzaielako terrorismo delitua, Terrorismo moduan tratatu zen, ja sartu zen COVID tartean, salatu zuen terrorismo bezala, hemengo Nafarra audientziatikan eraman zuten, eskatu zuen audientzia nazionala kasua, ara eraman zen, eta, bueno, hain izan zen bunker bat, ezin zela inondik inora sartu. Eta, bueno, tratatu zuten terrorismo bezala, gero bertan bera geratu zen, baina hala ere, kontutan izan, daukazula 6-7 gazte gartzelan olako eskaerarekin, behintzako baita ere, bai kanpoko dintzat, baina kanpoan ginen, baina barruan dauden zeudenentzat, eta, bueno, bagenekien zerbait arrarua gertatzen ari zela, eta, bueno, gure irakurketa izan zen, gurasoen irakurketa izan zen, eskatzen dituzte olako eskaerak, baina, klaro, gero jaitsiko dituzte urte desente, baina hala ere, gu geratu behar gara, eskertuta, jaitsi dituztelako horre beste urte ez, baina, bai, eta hala gertatu zen, eta, bueno, azkenean, errekurritu genuen gorenaren gorenaren nazionalera eta bueno, hortik jaitsi ziren eskaera desente. Eta, bueno, azkenean egon dira betetzen 7 urte eta erdi. Oraindik lehen esan dudan bezala, ez da bukatu, zirkulu hau ez da itxiz, eta oraindik geratzen dira 2, bat beteko duela hurrengo hilabetea, eta gero beste 2 hurrengo urtean. Eta, bueno, horrekin ja suposatzen dugu, bertan bera geratuko dela, bertan bera, bueno, ez, hor dago kasua, baina, bueno, guretzako bentsat amaituko dugu zirkuluaren itxera, bai. Oso luzea da kontatzeko ikusten duzun bezala. Hasieran, gogoratu behar dugu egoera zein zen, eta nondik gentozen, Altsasun zegoen errebindikazio bat alde mendik, orduan hori kontutan hartu behar da. Gero, garai hartanaren Nafarroan, gobernu berria osatzen zen, eta aldatzen zen ere egoera politikoa. Gero ere, Katalunian sortu zen garai hartan, 2017an, prozesu hori, Orduan zen, gero, baita ere, etak utzi zion bere ekintza politiko-militarrari, bai, eta hor sortu zen momentu bat, non hau gertatzean, ikusi zuten zerbait egiteko. Horregatik esaten dugu beti montai bat izan zela, ez? Orduan, guretzat helburu izan zen, pixka bat gelditzeko Euskal Herrian bizi genuen egoera hori eta iraganara bueltatzea. Erabili zuten gertatu zena eta hortik aurrera hori bide hau bizi dugu, bai. Prozesu juridikoa azaldu du Koldok, hasieran gogoratzen duzu,
foralak joan ziren, polizia foralak, instrukzioa egin zuten, atestadoa, eta normaltasunarekin hori joan behar zen audientzia provintziala. Baina Covitek aurkeztu zuen audientzia nazionalera eramateko. Orduan hor sortu zen kompetentzia, ez? Eta hemen aurrera eraman ordez, ara eraman zuten. Errekurso bat, erregite bat jarri zuten, eta hemengo epailek, hiru epailek denak, onartu zuten hau Nafarroan egin behar zela. Hala ere, gero Gorenak esan zuen Audientzia Nazionalean egiteko. Eta hortik ja bideratu zen gure ibilbidea. Hor dago kontatzeko gauza asko, gero hemen webgunean agertzen dira bai gure abokatuen testigantzak eta bar, orduan ulertzeko hor dago material oso ona eta azaltzen da gu baino asko hobeto bai. Eta gero herritarrak ere hor buru belarri aritu ziren Altsasuko gazteak laguntzen eta ez dakit denok enteratu ginen horren inguruan eta mundu guztiak zeukan ez dakit iritzi bat horren inguruan, ez? Eta nola jaso zenuten ere hori zuek? Bueno, gu oso eskertuta gaude, herriko erantzunarengatik, hasiera batean, beti esaten dugu, izan zen tsunami bat, ez? Zure gainean etortzen zela, ni beti esaten dut, apisionadora bat pasatzen dela zure gainetik, geratzen zaizkizu besoak kanpoan, baina ezin duzula ezer heldu, ez? Orduan laguntza hori, azkenean izan zen herriak. Herria hasieratik irakurri zuen oso ongi zer gertatu zen eta nola tratatu nahi zuten kasu hau, eta herria elkartu zen, gu beti esaten dugu enpalmitaz izan gaituztela, eta herriaren laguntzengatik aurrera atera ginen. Gu egunero biltzen ginen Altsasuko udaleko areto batean, egunero gure defensa bai emozionala, bai fisikoa, txikikoa eta dena, babesten. Eta baita ere lan egiten, abereaz egiten genuen hau aurrera eramateko. Baina ikusten genuen herria antolatu egin zela, bertako herria. Eta gero baita ere izan dugu kriston laguntza eta kriston babesa inguruko bai Nafarro mailan, Euskal Herri mailan, eta estatu mailan eta kanpotik baita ere atzerritarrik baita ere laguntza izan dugu, ez? Baina, beti esaten dugun bezala, herriari oso eskertuta gaude, beti esan dugu, eta berai gabe, ezakit nola eraman genuke kasu hau. Gu familia bezala oso minduta geunden, oso, esan dizuna bezala, apisonada gainean daukazu eta ezin duzu aurrera, ingurukoek bultzatu gintuzten eta horren esker atea ginen aurrera. Osa, indarra eman zituten. Bai. Eta, orain, hori aurkezpenera bueltatuta, zer modu joan zen aurkezpena? Web eta liburuaren aurkezpena ostiralean egin genuen, bai. Eta guri gustatu zitzaigula, erraza da esatea, baina interesgarria da jendeak esaten ziguna. Eta jendea pozik atera zen, bai edukiarekin, bai formatoarekin, baina batez ere esaten ziguten merezi izan duela hau egitea. Eta horre dauka garrantzia. Azken finean helburua hori zen. Ustea lan bat, lan hori jartzea gure herriaren historian eta kontatzea zer gertatu zena. Eta guri horri garrantzia ematen diogu, zeren helburua hori da. Ez ahaztea, gainera pentsatzen dugu ere laguntzen dugu
ez errepikatzeko gehieri esatea da, zeren ez dakigu zer gerta daiteke, baina gutxienez zailtzea berriro gertatzea. Eta guk uste dugu lan polita egin dugula, kontatuko dugu, nahi baduzue, Labritekin nola egin dugun, eta bai web, bai liburuarekin oso pozik gaude. Kontutan izan, hasieran material pila bat zegoela, urteak pasatu ziren, eta horre oso mediatiko izan zen gai hau, eta sortu zen material pila bat, bazter guztietatik, bai argazki, bai testigantza, bai hemeroteka, bai... Eta guk hasia batean pentsatzen genuen, hau ezin dugu utzi beste kasutan gertatu den bezala eta urte luze batzuetara berriro berreskuratu eta hori, ez? Momentuan gaude, alpilpil, momentu honetan gaude, berotuta daukagu, eta aprobetxatu behar dugu material guzti hori zerbait egiteko, ez? Hasia batean ez genekien ze formatoan edo nola eman, nola egin, eta, pentsatu genuen alde batetik igual beka bate zitekela, igual gazteek eta hori egiteko estudio bat eta hori, baina azkenean sortu zen Labriten lan honek egin duen enpresaren aportazioa eginen beraiekin eta beraiek baita ere bazukaten asmo hori edo pentsatuta zerbait egin zitekela honekin. Eta, hortan jarri ginen, orain dela urte eta piko materiala biltzen, bagenuen asko bilduta, baina bagenekien beste jende batzuk bazokala material gehiago eta hori. Hasi ginen biltzen eta hori, beraiekin, beraiek markatzen zituzten irizpideak eta hori. Eta, azkenean lortu da hori, web horri bat oso potentea, dagoela kasuaren informazio guztia edo gehienak guztia segurazki ez, baina gehienak hor azaltzen da, atal desberdinetan, eta gero baita ere sortu zen liburuaren ideia, plantatu genuen Altsasuko udaletxean, udalan, eta baietza eman zuten, eta hor egin zen. Eta liburuan, lanean, hor agertzen dira 52 pertsonen testigantzak. Aber, erakutsi kamalala, liburua. Orduan, hor agertzen dira 52 pertsonen, esan dudan bezala, pertsonen testigantzak, 14 elkarrizketa sakonak, jende desberdinetako arlotik, 24 argazki interpretatuak, itoak, markatuta daude itoak, garai bereziak edo importantenetarikoak, 100 oroitzapenak, eta gero, kontutan izan, grabaketak egin dira, ez dakit, 22 ordu baino gehiago edo egin dutela herrian grabaketak, bai herrian eta tokitan baita ere. Eta guzti horrekin sortu da bloke hau, bai liburua murriztutago dagoela, baina eta bai web horria. Eta web horrian daude bideoak eta igual liburuan ezin direnak atera. Bai. Dago dena grabatuta, bai bideoak, jasotak, juizio, epaiketa bertan grabatu zen, eta zen oso mediatikoa eta telebistan agertu zen, orduan agertzen da epaiketa osoa. Eta, ni uste dut nahiko betea geratu da. Zer gertatzen da, segurazki ez garela llegatu gauz guztietara, baina badugu orain epe batzuk biltzeko geratzen zeguna eta zirkulua itxi arte sortuko dela zer, eta hori urtean zehar jungo gara sartzen, baita ere. Eta, nolako harrera izan du honek? Oraindik ez dakigu berez web ikustean jendeak, zeren orain dela gutxi izan da, otsegalean. Orduan, suposatzen dugu, jendea ibiliko dela pikatzen, ez? Eta ikusiko dugu. Nik adibidez, oraindik ez dut ikusi dana. Ez, badago hor materiala, eta ezin da hori logikoa denez. Erantzuna, adibidez, herri mailan, ostiratik onera, herri mailan mugitu garen esparruan eta hori,
Erantzun baikorra izan da, ez Hueto Orriarena, eta oraindik hor dago ez, baina liburuarena eta aurkezpenarena izan da oso baikorra, bai. Oso erantzuna da, positiboa, bai. Gu, Labritekin egon garenez, haiek azaldu digute ze metodologia, eta metodologia horrekin interesgarria da nola osatu duten weba, zeren adibidez elkarrizketak dira oso sakonak, eta zabalak hor daude guraso batzuk, gazte batzuk, abokatu batzuk, herritar batzuk, orduan kontatzen dutenak osatzen du Realitatea edo. bai, metodo bat, esaten dute antropologiko, eta desberdina da, zuk hartzen baduzu errekopilatu material fisikoa, edo haiek kontatzen dutena. Osa, dira bi forma eta biak daude. Hor daude, esan dugun bezala, bai elkarrizketa hauek, bai gero agertzen dira 24 argazki, eta pertsona batzuek interpretatzen dute hor ikusten dutena, gero argazkiak eta bideoak eta bar, eta gero liburu honetan ere azaltzen da antzekoa eta gauza polit bat, eta da 82 pertsonek esaten dute kasua burura etortzean zer ideia ekartzen diote. Orduan, esaldi batean azaltzen dute eta horrek ere adierazten du beste punto bat, eta hori interesgarria da. Orduan, jaso dituzue ikuspuntu desberdinak, ez? Eta horrela, errealitate osoago bat osatuz, ez? Saiatu gara hori egiten. Primeran, bikote, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, edo zerbait ahaztu zaigun, ez dakit. Bueno, ondo, azkenean berpizten zaizkigu berriro lehengo historioak eta hori, eta, egia esan, badugu gogoak horri ez azteko, baizik horria pasatzea, eta, gure bizitzan sartzea, gure normalizatzeko bizitzan sartzea, normalizatu bizitzan sartzea. Eta, eskertzea, bai, berriro, herriko jendeari, bai, ingurukoak, zuek baita ere, zabaltzeko nigoa zendet, bigarren edo hirugarren aldia dela honera etortzen daizela eta hori, eta, medioei, eta hori, eman duzuen tratamendua, beste batzuk, eman diotera, formato sensazionalista batean eta hori, eta jantzi dute, beste tratamendu desberdina, eman diotela. Baina, eskertzen dugula, zuei baita ere zabaltzen gatik historio hau. Noski baietz, eta guk berriz esaten dugu, memoria importantea da. Zuen benaldirako interesgarria da jakitea zer gertatu zen. Helburu horrekin egin dugu, usteko etorkizunerantz. Eta merezi izan du, eta errepikatu behar da beti. Osea, memoria ezin dugu, edo egiten badugu lan bat eta hor geratzen bada ere ez du balio. Orduan, noizean behin errepikatu behar da, azaldu behar da, eta ez da ahaztuko. Eta importantena da ez ahaztea. Hori da, eta horregatik, mila esker hemen egoteagatik. Mila esker zuei, onera etortzeagatik gurekin hitz egitera, eta aurkezpena gurekin partekatzeagatik, eta baita zuen bizipen gogorra gurekin eta jendearekin partekatzeagatik. Eskerrik asko, venga. Ondo segi, agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.